Lehenengo aldiz, senyora deitzen digutenean, zirkuito labur bat sortzen da gure barruan. Senyora! Zahartzearekin, bakardadearekin eta gizarte honetan balioa galtzearekin lotzen dugulako. Baina kontrakoa dela irakatsi digute, bertsolari eta bertsozale feministek. Senyorak, emakume, ahaldunduak eta indartsuak garela. Ari horri tiraka, Bilboko Senyora Bertsoeskolako kideekin egongo gara. Oiana Bartra Bertsoeskolako irakaslearekin eta Pili, Irati eta Amaia senyorekin. Lekunberriko eta Odietako bertsoaldiak entzungo ditugu eta Jon Euriaren bertsojarriek borobilduko dute gaurko programa. Ongi etorri, senyoren hitzetik hortzerara. Bertsoeskola aurrean aigera kantari, argatik mila esker udaletxeari, bihotzez bi joakio txapela opari, arituz sortu zuen belaunaldiari, eta erreleboa hartuko dunari, eta erreleboa hartuko dunari. Hiru astetik behin izaten du hitzordua Bilboko Biran Senyora Bertsoeskolak. Bertxetan egiten hasi nahi duten senyorentzat topaleku izan nahi du, giro feministan eta umoretsuan. Oiana Bartra bertsolariak egiten ditu gidari lanak. Esaerak dion bezala, zenbat buru, hainbat senyora. Oiana, zuk traumarik baduzu senyora hitzarekin? Ez, izan daiteke inoiz umeren batek kaletik senyora ditu nagoenean, ez dudala igual oso ondo hartu, baina bestela, pakeak egin da euskat senyora hitzarekin. Eta zer eman dizu esan nahi aldatzeak senyora hitzari? Orain arro esatea, senyora bana izela, eta gainera horrek ematen ditolako botere bat, edo nahi dudana egin dezakedala sentitzea. Baina zergatik etorri gara gaur birara? 3 astean behin biran Senyora Bertsoeskola dagoelako, eta horrek emango digu izpidea gaur. Orduan hori ezagutu dugu. Bai. Baina erabaki behar dugu, Lekunberriko festetako jaialdian ze bertsolari ekarriko ditugun, eta sesioik ez izateko, ze bertsolari ekarri, ateratzen dien lehenengo 4 kartak, lehenengo 4 bertsolariak, horiek kantatuko dute. Bale? Venga, nahastu ongi eta guazen. Listo, aurtengo jaialdian, honintza, sustrai, alaia eta beinat. Ja, hemendik aurrea, nik ez dut izerringo, jarri gaia zuek. Bertsolari asko dago, zuetako asko plazaz plaza ibiltzen zarete, eta saio bakoitzerako bertsolariak aukeratu behar izaten dira. Zuen ustez, zergatik izan zarete aukeratuak? Lehenengo txanda bat egingo dugu, zuek zergatik izan zareten aukeratuak esanez, eta bigarren txandan nahiko genuke esatea, zergatik uste duzuen izan den aukeratua zuen ezkerretara dagoena. Txapelduna izan gabe egiten dut plaza asko, herriz herri joaten naiz aldudanero galako, itzederren bat ateratzen zait, ala nahi duten entzako, ni etortzen naiz txarra izan arren, oso maja naizelako. Ona zara zu onintza, ta ez beste inoren kalko, ta nik zerba sornezake, nahiko parre, nahiko malko. Agian deitu nauterri hontan, asko maite nautelako, edo bestela, 5 paseik aurrez, ezetz esan dutelako.
Hemen aingarbi zeuzkaten, sustrai honintza alaia, baina laugarren batekin osatu behar zen jaia. Ni plazaz plaza nabilenetik 20 urte joan dira ja, eta banuen lekun berrira inguratzeko garaia. Behar bada deitu naute gizonta 40 legez, inorrez dagon limboan bizi naizelako neurez. Edo agian urruñan sortu ta Iruñan bizi naizenez. Hautatu naute denak bai gara, gauza asko ta ez erre. Alaia dugu bertzotan guztia ematekoa, gogorrean gogorrena bestela umorekoa. Gaizail batetik sortu dezake giro gozo perfektoa, berak bakarrik joan da egingo luke zaio kompletoa. Beñat tipo humila da, ez du jaten bisigua, baina aldiro berritzen du bere ideien armairua. Parranda zale entregatu bat, data ni naiz testigua. Herrian bertan inbertitzen du, jasotzen duen dirua. Edo zein gairi heltzeko, sustraik nolako nibela. Umorea dauka beltza okurrente zein krudela. Lehendik ona zen ta iruditzen zait aldiro hobea dela. Nik pentsatzen dut saio guztitan kantatu behar lukela. Ta musikako senyora, zaila da ez aukeratzen, ona iritzia ematen ta bihotzak alteratzen. Baserritarra ta urbanita, ze koktel den ateratzen, muleta ere inorietzaio hain elegante geratzen. Hor badira, paper batzuk, 1905 urtekoa data duten egunkari errepublikarrak. Bai? Urte hortan, baseliza handitzeko lanak egin ziren, arekikiagoa baitzen, eta lanean ari ziren bi langile errepublikarrek ezkutatu omen zituzten abe batean, egur pusketa batean ongi gordeta. Eta, duela urte gutxi batzuk, baseliza zerberritze lanetan ari zirenean, egunkari horiek aurkitu zituzten, ura ustekabea, ez? Eta gaina idazki bat zeukan. Baseliza hau, bi langile errepublikarrek konpondua da. Horren, atxan nerea eta folioa mesedez.
eman dezagun 1905 urtean gaudela. Eta zuek, Nerea eta Julio, San Urbanoko Elizaren handitze lanetan ari zareten eraikuntzako bilangile errepublikar horiek zarete. Eta hortxe ari zarete, lanean eta hizketan. Erortzen uzten diren ermitak herritik dira bakartzen, argatik gabiltz galtza maoiaz gure gerriak behartzen. Paretak karez zipriztintzen ta telatuan telak jartzen. Oraindik pixkat falta da baina ari da itxura hartzen. Elizazarrek euren zimentu guztiak ahul dituzte, ta horretarako ona ekarri gintuzten ala dutuzte. Ez dakit zeinen etorkizuna datorren zeburu hauste, guk nahi genuken modu horretan oroituko algaituzte. Hemen gabiltza argamasa eta karearen igurtzitan, lana eginez askotan eta deskantsu hartzen gutxitan. Telatutikan gora begira, nik pentsatzen dut utikan, Jainkoagan baino fede gehiago daukat nik errepublikan. Betirakoa izango alda gaurko egunen distira, zuk badakizu historia maiztoa krisitik krisira. Ta honen kontrako marmarrak ere urrundik entzuten dira, gutelatura igota eta apaiza betik begira. Baina apaitzak eskatzen baitu 11 miserikordi, baino Euskal Herri eta Espaini nola diren bi histori. 20. zikloarire lehen 5 urteak erori, hemendik goitik susma dezaket zerbait ez doala ongi. Zetorriko da pasatakoan 20-30 urte, zer botako da gure aurpegira, zer eskertuko digute. Gaurko egunkari txataltxo hause hemen gordetzean truke, gure egun bat nolakoa zen ulertuko ote dute. Oiana, senyora bertso eskolari buruz hitz egingo dugu, baina senyora bertso eskolak baditu beste aurrekari batzuk. Bai, senyora bertso eskola hitza bera, senyora sariketaren aritik sortu zen, eta bat espiritu horri diraka. Senyora sariketa, alduntze bertso eskola feminista, ze ekarpen egin diote, horiek bertsolaritzari?
Bueno, igual oso ursakonak dira, ez? Baina, bueno, nik uste dut batez ere, espazio berriak, jente bat ez bertsoletzen barkutik ez botatzeko motibo bat esan dezagun, ez? Senyora sariketak berak, uste dute, igual plazatik pixkat urrunduta egon den jente bati ere mandiola, ez? Aitzaki moduko bat hurbiltzeko, bere lekutxo bat topatzeko, eroso goteko. Eta, bueno, nik uste badirela espazio interesgarriak, erosoak eta plazerezkoak. Eta zuri, pertsonalki, ze eman dizute? Jo, pila bat, ez? Nik uste dut ere, bertso munduan egoteko leku bat, askotan zaila delako, ez? Zaila izan delako, edo gatazkatsua izan delako momentu batzuetan, eta, bueno, pixkat zerbaiten taldetasun horrek edo ematen dizun leku hori, eta gero, bueno, bakarrik ez egotearen sentsazioa, gauza asko konpartitzeko modua, espazio berriak sortzeko aitzakia, eta, bueno, nik uste dut horri esker igual jarraitzen duela bertxotan gaur egun. Bertxotan hasi zinenean, imaginatzen zenuen horrelako gunerik sortu zitekenik? Ez, eta gainera, segurazki bertxotan hasi nintzenean, ez nuen sentitzen horren beharra zegoenik ere. Nik uste dut hori badela ere, bueno, pentsatzekoa edo, ez, zelan gurea ere izan den prozesu bat, ez, orain ere jente bat ikusten dugunean retizentziekin edo resistentziekin, danok pasatu izan garela ere, agian resistentzia batetik edo, beharra ez ikustetik edo beste fase batzutatik, orduan, beste batzuk ere, etor daitezke, ezta. Eta feminismoak zure bertxotan egiteko moduari zer eman dio? Bueno, ez dakit bertxotan egiteko moduari berari eragin dion, baina igual nire egoteko moduari edo gehiago esango nuke igual bertsoa edo nundik kantatu edo begiratzeko moduari gehiago bertsokerari berari baino esango nuke. Zuek bi larraundar zarete. Euskara izan da zuen ama hizkuntza, baina ez zaudete euskaraz alfabetatuta. Euskaltegian eman duzue izena aurten, eta biak ere oso pozik zaudete. Gauza asko ari zarete ikasten, eta bereziki liluratuta zaudete sekula entzun etzen ituzten hitzekin. Kontatu zein diren liluramendua eragiten dizueten hitz horiek. Guretzat onena omen zena, orain dela oberena, eta aditzak milaka zeta haualtzen gure kondena. Naiz eta onartu nire poza, ezerbe ez dela pena, ez dakit zer izan den oinarte hitz egiten genuena. Hitz bakar batek itxuraz dauka, neska sinonimo pila, sinonimo ta hitz berriekin, euskara bizi dadila. Dirudienez orain kotxea, esaten da bere bila. Kasualitatez klasetik irten eta noa bere bila. Ez da pasatzen egun bakar bat, guk ikasi gabe hitzik, burua lertu beharrean ta, biok joaten gara pozik. Orain ezan behar omen dugu, asko gustatzen zatzaizkit, ez dakit ondo nondik datorren, bizkaiera sonatzen dit. Dirudienez orain dena da munduan modernitate, ta hori nola ezin den izan gazte batentzako kalte. Horrela esaten omen dute, ze mundu ta ze gizarte,
Segarik ez daukatenek ere segapotoa daukate. Egia esan ironia da, orain bertan zegarena, guretzat orain arte mundu bat oso osoa izan dena. Orain da zerbait bere zentzua, jakasi galdu duena, inork ez omen du erabiltzen gure hiztegi gehiena. Baina maigabeak izaten ohi dira hiztegian trakak, denak kabitzen ez du laguntzen irakaslean matrakak. Bateko zerbak ta zia zerbak, Kristoren lioa daukat, alde derrean jaten nituen azelgak ta espinaka. Kaixo Maitia, zer moduz? Maialen egin egon naiz eta lenguan ultzaman egon zela perretxikuotan. 40 kilo bildu zitun eta batzuko paritxu izkit. Afaltzeko, ondo. Baina hau zer da? Ultzamako parke mikologikoan gaude. Onjo eta perretxiko garaia da. Julio, bertako teknikaria zara. Maialen ikusi duzu. Izerdi patxetan eta arnasestuka. Saski, zaku eta zorra hundiekin kargatuta. Kotxera bidean nonbait. Beraren gana gerturatu zara, Julio, eta 40 kilo onjo daramatza. Ez dauka lizentziarik. Nola fedea dudan nik naturaren gan, gaur bezala goizero, etortzen naiz egan, zure saskita zaku, dena zikin eran, olentzero zinela, uste nun aseran. Olentzero plantakin eldu naiz urruna, Gipuzkoa eta fina noski zentzuduna, dena dut zakurako gogorra biguna, apreziatua malurrak ematen diguna. Guretzat ondjoa da, batzuentzat seta, 40 kilor arte, zuzen eukan seta, baina ez daukazunez, biltzaile karneta, puntu hontan hasten da negoziaketa. Negoziaketari ara propaganda, aguazila ustela dutela bistanda, nik permisurik gabe saltatu det langa, karnetik ez da behar GPS-a izan da. Izketan zeinen jator, airosa eta malgu, nere txapak aitzazu, funtziorik ez aldu, erdiak gratis eta beste erdiak saldu,
taultzamara etzaitez gehiago azaldu. Ontjoa aski badet, falta da arrautza, topiko indartzea, bada gure kausa, haiene ultzamarrek kontra zenbat gauza, zukarnetik baldezu joateko zarautza. Hemendik ondartzarik ez baitut gertuko, gorputza garbitzeko nahiago nenuko, jantzita ere zatoz Gipuzkoar moduko, aiota urren arte onjo eta punto. Lauzaku bete ditut joan bainaiz asako, onjo ta punto hori joko dut ontzako, onjo beltzak usterik etzen bestentzako, gorri zuriak utzi ditut zuentzako. Oiana, nola sortzen da, edo nola sortu zen, senyora Bertso Eskola? Bueno, June Fernandezek idazti zian edo editu zian egun baten, eta esan zian gogoa zeukala bertxotan ikasteko, beti eukizuela arantzatxo hori, eta senyora sariketaren berri izan zuela, eta zegizela, eta horren kontura, ia senyora Bertso Eskola bat sortuko genuen Bilbon, eta hortik hasi, eta sortuko dugu, eta hori egin dugu. Sortu duzue, hemen elkartzen zarete biran, eta 3 astetik behin senyora hitzak ze esan nahi hartzen du hemen. Bai, gainera, kasu honetan senyora hitzak ez dauka gainolako zerikusirik adinarekin, adin guztietako senyorak batzen garelako, baina hori, senyora da jarrera bat, ez? Hori, hemen gaudela eta gure inporta diguten gauzez hitz egiteko eta ondo pasatzeko eta gure sorginkeritan hiltzeko. Zuk egiten dituzu gidari lanak, ze transmititzen saiatzen zara? Bueno, batez ere lasaitasuna danak etorri ziren pixka bat, gogoz, baina beldurrez pixka bat, hasieran, eta lotxaren zera hori, eta beldurra eszenikoaren zera hori, eta beti izan ditugun sentsazio horiek, eta pixkat hori kentzen alegindu naiz, eta dana dago ondo, dana da balekoa, eta ondo pasatzera gatoz, ez dugu elkarrepaituko, eta espazio seguruaren hori blindatzea izan da nire helburu nagusietako bat. Bizkaiko txapelketa jokatzen ari da, ezagit Bertso Eskolan presente duzuen. Bai, ikusiko ditugu saio batzuk eta egingo diogu jarraipena bai. Eta laizter zuri tokatuko zaizu kantatzea, ze aldartetan dago Jana Bartra? Bueno, txapelketa berriro ez, bukle honetan sartu gara, eta aurten behitu, lasaigarri bezala daukat, gutxienez behin, aurten miribilan lehiatuko naizela, crossfit txapelketan, eta agian berritan, ikusiko du. Gure herrian, ongizate emozionalari buruzko ikastaro bat antolatu dute. Geure burua ezagutu, geure burua zaindu izena jarri diote. Gure barrura begiratzen ikasteko gonbidapen bat egin dute eta oso harrera ona izan du. 40 lagunek eman dute izena, eta zuek izan zarete izena eman duten gizonezko bakarrak. Noiz egin irrieta, noiz egin negarra, edo nola askatu barreneko arra.
nik gorputzean oskol gogortu xamarra. Ongizatea ez da gauza bat bakarra, etorri ez denak ere badauka beharra. Barrura begiratuz zauriak miztea, izan leike malkoak bueltan iristea, baina erabaki dut nigan sinistea, naiz errezagoa den surik ez piztea, futbola zitzegin ta begiak istea. Bizkarraldean eman hiru kolpe kaiku, futbolari buruzko iruzkinta aipu, ta aldela elkarrez soberago gaitu, kanpora dena indarrez gukoi dugu blaitu, ta barruan dugunak ikaratzen gaitu. Bizitzak egin gaitu inoizko roboten, ala zaila da gure buruak jagoten, naizta gizon gehiokin lasai honen goken, asmatuko aldugu txanda itxaroten, ta bigarren lerroan isilik egoten. Jakin ni ere hortaz kezketan nengola, gizonari maiz txandak ez dio ajola. Dena da arrazoia, indarra, kontrola. Nola entzun gorputza barrua odola, nik ere jakin nahi dut, baina ez dakit nola. Ikasteko hau dugu lehenengo parada, agian abituta eroriko gara, baina erdigunea bazterrera laga, naiz aurkeztu gizaki razional gisara, pentsamentua ere emozionala da. Honintzen beitak arrazoi du. Agian, bada garaia gauza batzuk erretzen hasteko. Aurtengo udan Barbie pelikula jarri dute zinemetan, eta izan duen arrakastarengatik oraindik karteleretan jarraitzen du. Zuk berria egunkarian idatzi zenuen jendea arroxez jantzita ikusi zenuela zinemara bidean, benetako panpinak ziruditela. Pelikula ikustera animatu zara eta oraintxe atera zara zinematik.
Errudunek beti dute izena eta abizena, ta badakigu sorreran gizonak izan direna. Barbida panpin bat titi izugarriak dituena, baina hankek ta gerriak ematen didate pena. Orain diote hau dela bere berzio onena, emakumeentzat omen dakar orain askapena. Feminista ezin da izan zapaltzeko sortu zena. Feminista ezin da izan zapaltzeko sortu zena. Nola aprobetxatu dut hau ikusteko aukera, ordu bigalduak izan direla uste dut zera. Jendea horretorri da soineko ez ikustera, begiak igurtzi ditut hau ezin da izan keba. Arnaza hartu eta hor joan aizkale aldera, desahogatzeko zerbait egin behar dela pentsatzera, ta banoa nonbaitera barbi batzuk erretzera, ta banoa nonbaitera barbi batzuk erretzera. Señora Bertso eskolako kideak ere hurbildu zarete, gaurkoan hitzetik hortzerara, eta galdera batzuk egin dizkizueke, ea nola izan zenuten Señora Bertso eskolaren berri. Nik sare sozialen bidez deskubritu nuen Señora Bertso eskola eta animatu nintzen ikusitako. Bai, nire bardin, bira kontsumitzen dut, edo etortzen anzona, eta hortik, enteratu nik zen. Nire uste, hemen kartel bat, Señora Bertso eskola, niretzat, perfecto. Bai, hola. Eta zergatik animatu zineten izen ematera eta etortzera Señora Bertso eskolara? Nire kasuan, bertsolaritza beti gustu izan jata, eta badakit nire auzoan beste eskola bat zegoela, baina apurtzu bat lotzagaitik edo hasi berri esategaitik, eta ez dakit, bilatzen beste espazio bat, danak, senyorak izan da, konfiantza gehiago apuntatu nintzen. Ni txikitatik bertsolari ez, baina bertsosalea izan naiz. Orduan aukera polita ikusi nuen berriro bertso mundu horretan murgiltzeko, eta ikusi nuenean espazio hau, pentatu nuen aukera polita zela, zerotik hasteko eta gainera espazio seguru batean, gune feminista batean, eta aukera hona zela, pautxo hori emateko berriro ere hasteko bertzotan. Nik ikusi nuen kartelean zerotik. Behar duela. Hori jartzen zuen? Zer topatzen duzue, hona etortzen zaretenetan? Espazio seguru bat, ondo pasatzeko, lotzarik ez eukitzeko, nahiz eta igual orain netzapurtzo bat eukin, baina gustura disfrutatzeko euskeraz, eta batez be hori aizialdia euskeraz eukiteko. Hori da oso berazgarria da din diferentetako emakumeak bertan biltza, eta horrek ere ekarpen asko nik uste egiten dizkigula elkarri, eta horregatik ere berezia da, eta gune feminista batean bertxotan ibiltzea humorez beretako saioak izaten dira, eta azkenan danak zaten dugu gozatzeko aukera eta ikasteko aukera. Eta sartu aldean, arazorik gabe. Gauz prez laguntzeko beti eta hori joegosuna. Bertxotan egiteaz gain edo bertxotan ikasteaz gain, besteen bertsoaldiak ere entzuten dituzue, horrela kutxunen bat edo landutakoren bat
baduzue orain buruan? Adibidez, badago bertsoaldi bat, Nerai Barzabal eta Oiana Iguaranena, Durangoko azokari buruz, eta bertsoaldi horrekin, bi gauza egin genituen, doinu bat ikasi, gero gainera Grazia Handia egin zigun gizona da zoroa, ez dela doinuaren izena. Eta doinu hori ikasteko erabili genuen bertsoaldi hori, eta gero bazen, alde batetik nola referentzia kultural eta zeuskaten biek, eta elkar nola erantzuten zuten, eta nola elkarri entzun, eta erantzuteko, zelan, ze garrantzitsua zen besteari entzut, eta piskatori guztia lantzeko, erabili genuen bertsoaldi hori. Ongi iruditzen bazaizue, entzun egingo dugu. Nerea beste giro baten, zurien normalien eztan giro baten ezautu zendun Oiana, hanetzan euskal kulturarik, hanetzan ezer, han bakarrik zu eta Oiana. Ezagutu zendun Oiana eta pasau zenduen egun gaba itzel bat, eta pentsau zendun han gertatutakoan gertatuko zala, eta Oiana etzen du legei jau ikusiko. Kontu da, Oiana oso engantxaute geratu zala, eta ezabala Nerea nun, ni han. Eta euskal kulturaz, euskeraz eta ezer ez dakizen pertsona bat izen arren horra gertu da Durangoko azokan, txakur gorrian, zuen erakusmaizen. Eta ezer ez dakizen arren, erakusmaizen aurrien dau, beste hainbat jentek entzuteko moduen, zugaz ligauguran eta zerrendatxo baten euskeriaz eta euskal kulturiaz erikusiekien aipamentxuek eiteko prest, zu beraren ganatzeko. Ezintudan ikusten ia malagatik, euri asko egindu, bai gabartatik. Ia non sartu neukere ez dakit, barkatu hartu behar dut zeo zer kajatik. Barkatu hartu behar dut zeo zer kajatik. Malagatko feritik pasatu da pila, baino azokau da zita borobila. Zerbait falta bazaizun izan nadila, nahi badezu lagundu zaitzaket hor bila, nahi badezu lagundu zaitzaket hor bila. Baina justu parean ez zaude egoki, inguruan badaude beste hainbeste toki, sinadurak pilatzen kano edo toti, baina gaurko honetan nizango naiz tonti, baina gaurko honetan nizango naiz tonti. Tonti izango zara Nerea itzela, eskatu nuen txanda ta hartu txartela. Pentsa zugatik hemen tentenagoela, totiren kola ere jasango nukela, totiren kola ere jasango nukela. Gaba ura etzaigu irtengo debalde, oinzu aguantau behar, ta ezin egin alde. Eskertu beharko dute gerora bestalde, zenbat egiten dudan kultura honen alde, zenbat egiten dudan kultura honen alde. Jardu naiz deklaratu, nahi nula esaten,
ta bizardun bat zegon hango postu baten, ea zuretzako zer disko arnezaken, ta jartzen du aria ez dadila eten, ta jartzen du aria ez dadila eten. Banik ez dut joan nahi, aririk pilatzen, berri txarrak zuretzat, hasita bilatzen. Aineska arraro hau ez da aklaratzen, ze gizon zahar hori sarriona handia zen, ze gizon zahar hori sarriona handia zen. Bizarra feitatuzun, ta zartu da bera, baina berriz itzuli, da gure artera. Igual seinale bat da guretzat gainera, simbolizatzen duna gure itzulera, simbolizatzen duna gure itzulera. Ez dut uste ona irrati seinalerik iritsiko denik, baino. Este jueves, vísperas Benetan, de primer viernes. Radio Maria bakarrik? Radio Maria Ze antena mota retransmitirá dute en hauek? directo La Hora Santa. Jakinen duzue, irrati txikiek, zailtasun handiak izaten ditugula FM-eko seinalearekin, ez? Baiara guztietara iristeko, uginak ez dire behar bezala iristen, eta hori hemen esan erranek berueten antenan konponketak eginak dituela. Bueno, zuek biak irrati teknikariak zarete. Zunerea, esan erran irratiko teknikaria. Eta zun Maialen, Radio Maria irratiko teknikaria. Teknikarientzako ikastaro batean elkarregin duzu topo. Eta nerea, zu pentsatu zunea proposa dela zenbait galdera egiteko Maialeni. Izan ere, Radio Mariaren FM-ko seinalea Nafarroko txoko guztietara iristen da. Argi eta garbi. Berdin da, kobazulo sakun baten barranean sartzea, bezezulo batera, mendipunta malkartxu batean, beti argi eta garbi. Lurrutan ezaguna Radio Maria, Zeharo zabaldu den fede ugaria. ez dakit non dagoen bazuen antena, Baleku guzietan jangoikoa dena. Zugarra murdinkoban ere iritsi da. Sorginek sabotai bat eintziguten tira. Ta bafle handietan San Urbanoraino. Santuta santak daude hasi zeruraino. Zuen programazio hori berezia. Belauniko jartzen du aitzen dun guzia. Hainbeste otoitz mota bazirenik ere. Ai miserian dago hainbeste jende. Modan jarri nahi duzu rock kristianoa. Beti abanguardia izan nahian noa. Esan erran sekula entzun ote duzu. Ez dizut entenditu zesan duzu aizu. Ba esan edo erran da decir 2 veces. Castellanos esazu ulertu ez ez ez. Zuena entzut
egoten da radioa itzalita. Munduai buelta eman ta itzultzen datita. Tratua ote duzu Vatikanoakin. Kristina Ibarrolak nondikan bazekin. Ta zuk zer dakizu teknikari lanaz. Uina zabaltzen da soilik zuk esanaz. Bazuen antena hori geuri ere utzi. Jainkoak alakorik ezin diteak utzi. Nafarroako txapelketak bukatu du lehen fasea eta final aurrekoetan sartuko da azaroaren 4an. Lehen kanporaketa Altsasun izango da, bigarrena Agoitzen eta hirugarrena Lesakan. Saio guztietako sarrerak irubebikoitza.bertsosarrerak.eus atarian dituzue eskura. Beno neskak, eta orain mitxean baten bat ikusten ari dela eta pentsatuko balu nik ere egingo nuke, baina lotxe ematen dit. Zer esango zeniokete? Zalantzarik gabe animatzeko, nanbait bertsolari edo bertsozale izatekotan hori aukera polita dela berriro bertso mundua murgiltzeko espazio seguru eta feminista batean aritzeko. Eta hori hasieran danok izan genituela beldurrak, baina orain hemen gaude eta oso pozik apuntatu izan da. Bai, eta gero bai apurtu bat ikasteko euskal kulturaren inguruan, emakumeak bai sortzaileak garela errebindikatzeko, batez be, eta nik ikasi dudala pilo bat, disfrutatzen dugula pilo bat, eta apurtu bat terapia dalako, euskal eta emakumeakaz, hemen giro on honetan, bilan be bai. Eitortzea, arazorik gabe. Probatu, eta behin probatuta etorko da berriro. Oso gustura goten da, arazorik gabe eta esekazin esetortzea. Eskerrik asko neskak, gaur senyora bertso eskolan tartea egiteagatikan, eta agian hemendik 3 astera neroni ere etorriko naiz, baina orain gozitziko zaituztet bertso eskola egiten, bai? Gobiatu da zaude. Gaurko programa bukatzeko Jone Uriaren bertsojarriak izango ditugu. Diskurtsoez izeneko bertso sorta prestatu digu algortarrak. Gozatu! Edo nolako gaimotan, alde triste alai kontran barra ertzartan maiontan. Zer esaten da irrati prensa sarean bertso saiotan, nola nahiko garraiotan elipsi joku jaiotan diskursoen garaiotan. Hizkuntza autu ezkesan, presoen auzia presan herria ahotan prensan. Lehen zerresan bagenekien orain zerrezin den esan. Lehen sutsu orain perezan gintezen eta genezan ez gaude ez hemen ezan.
euskal delikatesena. Politikoki zuena ala politikoki zuzena, ausartu da izusenak bihurtzen da zuzena despolitizatuz dena. Gordin bezain adornatu, gehienarekin konfrontatu, naiz gutxirekin konformatu, medio autore formatu, nolatan on informatu, inork ez gaitu formatu. Sare sozialen sukar, postureoan ordular taldetar baina singular. Inkoherente popular ala koherente impopular, diskurso espektakular pedantekerian bulgar ego aizen bete bular. Bandoa dina aukera, fidel ala estratega, humil edo atakera. Hartu bandera koloredun bat ala zuria atera, konbikzio